Belarria martxan, badator musikaria. Eguerdion entzule ongi etorri musikariaren saio berri batetara, ez dakigu zer gertatzen ari den gaurko, baina segit konturatu den nire lankide Iraia Kamura ere. Eguerdion, Iraia. Eguerdion. Segit konturatu zaren, erantxe gonden isi espedientea. Bai, bueno, konturatu ez. Sintoniarena, Ez, horrez, zeba? Tempo mantxoago handigoala. Eta hori? Ez dakit. Ba hori nik ezin dizut lagun. Hor ni teknikoki fantasiak gertatzen ari direla. Bai, gaur bat baina gehiago gainera, Bai, kontua da, gaur mas proon gaudela. Hori da, bai, ez dugu esan. Gaude mentxe EHU-ren BBK aretoan. Bai, hori da. Eta une batetik bestera, saioari hasiera emango dugula. Perfecto. Hortaz, hemen geratu entzule. Hau fantasiak Iraia gertatzen ari direnak. Hemen abilelako gailuak, sinkroniak, ez dakit, pila bat gauza. Bai, gauza asko gertatzen ari dira momentu bat. Bai, gehiegi. Hemen dabil langile bat, bere zera guztia. Pasanaian, pasoan. Guri esan digut hemen jartzeko, hor beste areto bat badago, zeinetan janaria dagoen, hortaz non dago jendea? Bai, janaria dagoen tokian. Claro, no ez. Klasiko. Gu gaude fondoko Bat, hemen daukagu aritzulo giola ere. Argazkiak ikusko dituze gero, baina argazki ez denera, hemen azpiegitura kudeatzen ere badago, hortaz, berari ere eskerrak eman behar. Eta hone batetik bestera, etorriko zaizkigu, Amaia Izpizua eta Iker Durana, zeraren inguruan hitz egitera, ez? Mas proren inguruan, musika bolegoaren inguruan ere. Bai, eta musika industriaren elkartearen inguruan ere, zer kontaturik izango badago. Zer izango dute horren inguruan. Nik apuntak hartu ditut alderak egiteko, Bai, esango dugu, eta berean lehendakari ordeari ere gomidapena, lehendakariari ordeari lehendabizi, lehendakari ordea ez da izan, sailburu ordea orai pasadera. Pasada, esan du komunikazioa landu nahi dola, baina komunikatzeko aukera eman diogun honetan, ez du onartu, eta izango ditu bere motiboak. Akaso, sailburu orde dela, ez? Bai. Sailburu hori da. Ez dakit, ez horrelako kontua ere. Bere arrazoia izango du, eta gero esan du gaina segituan badijoala. Bai, pixka bat ikusiko zuela orain 12 laurden gutxitan zegoen hitzaldia, eta ere bazijoala. Zuri ere badagokizu. Niri? Mas pronon baduzut, zure tartea ere. Bai. Bihar izango duzu. Esan behar nizun, zer daukat nik? Bai, badaukat. Bihar daukagu hitzaldia 4:00 pixka bat musikaren estena aztertzeko. Eta zer kontatzen duten, ez dakit? Zer kontatzen duten? Dugun, klaro. Asko gustatzen zaitu duten. Nik badakit zer kontatuko duan, ez? Agare bestek zer kontatzen duten. Urduri? Bai, oso. Baina hori ja biharko kontuak. Gaurkoak, biharkoak. Hortaz, 24 ordu ditut, adarra jotzen pasatzeko. Ez, mesedez, ez. Urduri zaude. Bai, ez izango erantzuna, baina, bai. Zuri tokatzen zaizu, oker espaldi maneiz, estenaren osasuna nola dagoen aztertzen. Hori da, bai. Nik egia da osasuna emakumeen paperetik joratuko dudala gehiago, delako azkenean nik landu dudana eta nik dakidana, baina bai, beste gauzatzuk ere esango ditut, landuko ditugu, egon naiz irakurtzen, informatzen, beraz, zer esana badaukat, hori beti. Zer esana badaukat. Bai. Egur pixka bat ematea ere... Hori beti. Hori guaina ere gustatzen zait. Bai? Bai. Bai, batzutan erakusten diguzu hori ere. Horregatik, klaro. Bitartean, motorra berotzen joateko desgaraianen kantu bat, desgaraian taldearen kantu berrien horrein txateratu dago, portuak eta ingurak deitzen dena, eta hori entzungo dugu. Perfecto. Iraganeko naufragioen mapa duzu bizkarrean, norarik gabe baina garaitzen,
gaitza zinen bizkorrean, menturatuko altzara berriz, itxaso itxaskorrean, menturatuko altzara berriz. Ilargiaren gravitazio, itxosozkoak itxutu, ta itxasgoran ertu nokezi, izaten zaitu izutu, handik gutxira litoraleko, arrokan itxastrikutu, itxasberatzen zaren garaian zen. Itxasondoan behaio, da pentsatzea izteke, paranoiaren logikapean pasaduzu, aste bete. Itxasondoan behaio, da pentsatzea izteke, paranoiaren logikapean pasaduzu. Ertzaren emozionala, zulatu alen txampan, petralontzi bat lema galduta, buela galtzen tan, aingurarine galaria, zeuden anariren kantan, tazun kostera astunak behar. Itxasondoan behaio, da pentsatzea izteke, paranoiaren logikapean pasaduzu, aste bete. Itxasondoan behaio, da pentsatzea izteke, paranoiaren logikapean pasaduzu, aste bete. Itxasondoan behaio, da pentsatzea izteke, paranoiaren logikapean pasaduzu. Iraganeko naufragioen mapa duzu bizkarrean, igual hobeda portuan bizi, belarria maskorrean, menturatuko bazina berriz, itxaso itxaskorrean, menturatuko bazina berriz. Txori batek ezan ditaleki bizitza dela, bikote derretan lagun pila bat dituzula, beti nahi izan zenuela nokitu duzula, ta zure zaletasuna barre egitea dela. Beno, entzule, hemen, horrentxe gertatu da beste marabila bat, eta da, hemen, iraiari dela industriako gauzak eskurritzen. Bai, hemen, joe, hasi berria naiz eta ematen dut. Baina ez dut eman nahi. Bai, batez ere galdetu didazu. Esan didazu, hau, alako zera da bileret, esan dizu Ludovikoren jira ari dela antolatzen eta. Claro, eski esan dut Ludoviko bat, baina gehiago ezin dut egon, ez? Horrela, Ludoviko, bueno, inaudi. Ludovic Giuli futbolaria ezagutzen nuen, eta horrengoa Ludoviko musika. Horrengoa Ludoviko musikaria. Izena ere ez dela ohiko alegia. Bestean ik ez dut ezagutzen. Ez gaztea zara. Hori ezagutzeko. Bai, gaztegia zara. Eta zesan dezu futbola? Bai, hori. Bueno, entzuten ari gara, Geraldinen zoragarria kantua, Geraldin Ramirez hemen dabil, etorri zaigu esan ez, proiektu orkestu nahi zut, eta gure erantzuna izan da. Bai, ja, dagoeneko jarri du, irratian da. Bai. Ez naiz enteratu. Pozik jarri da.
Bai, pozik jarri da. Nola Guk, ez? nola ez, eskotan ez, ikerketa lanak egiten ditugulako. Hortaz, une batetik bestera ekartzen ditugun, telefonoz eta okupatuta dabiltza, ze Masprok hori badu, ez? Maspron, esan behar digu, ez? Azkenean, eta antolatzaileak direnean gehiago. Bai, eta antolatzaile berek zera egin dute, ez? Azpimarra egin dute hemen, elkarrizketak sortu, harremanak sortu eta hori dela helburu nagusia. Bai, eta horretan dabiltza. Sektorak eskatzen duena eta horretan dabiltza. Hortaz, une batetik bestera etortzeko moduan diren gure gana, Amaia Izpizu eta Iker Durana. Bizitza da zoragarria.
honetan heltzen zarenean zu erabaki bat bian bihotzean minauan erangu eratzen dena zuk lo egin behar duzu lasai beti. Bueno, esan dugu, ez? Musika industriaren baitan gabiltzala, Masproren baitan gabiltzala, eta lehendabiziko bi gonbidatuak ere, bueno, hemen ditugula. Batetik, ez? Musika bulegoa elkarteko, bai, kudeatzaile orokorra, Iker Durana, kaixo zer moduz? Kaixo egunon. Eta bestetik, bueno, nik musika industria elkarteko lehendakari bezala aurkeztuko zaitut, baina getineko, ez? Oraintxe bertan ez dakit kargua zein den, ze mugitu dira karguak getinen baitan, amai espizuak, kaixo? Bai, zuzendaria esango genuke. Zuzendari. Hau da, oraintxe bertan... Kargu berria. Kargu berria eta kargu potoloa. Bai, hala da, ikusiko egun nola egiten dugun. Bai, ze esan duzu, ez? Ze esan duzu asteburu honetan bertan, zenbat gauz eduki dituzuen. Bai, asteburu potoloa izan dugu, 20 produkzio propioekin, 20 kontzertu izan ditugu asteburu honetan, eta oraintxe bertan, hoize, asteburua deskantzatzen edo. Deskantzatzen, bai, bizkatzaia. Bai, bueno, elkartearen baitan ere bazabiltza, duela gutxi egin duten olako ekitaldi bat, ez? Musika industriaren elkarteak ere. Bueno, elkarlana ikusten da eta sektorean badagoela. Galdera bat plazaratu duzuzuk zer horrek, iraiak ondo apuntatu duena. Segitan apuntatu dut, jarri duztu zer behar duen sektoreak erantzuna bilatzeko egin zenutela galdera hau, ez dakit erantzuna aurkitu duzuen? Bueno, hor bidean gaude ez, urtero, daramatzagu ja urte batzuk, sektoreekin ahalik eta gertuen egoten, horretarako, ekimen ezberdinak antolatzen ditugu, eta izan galdetegiak, izan elkarrizketak, fokus grupak, eta hortik ateratzen dugun informazioekin, saiatzen gara gure eskaintza poliki-poliki egokitzen, kontuan izanik ere, sektorea oso anitza dela eta segmento bakoitzak dituen ezaugarriak eta beharrak oso ezberdinak direla. Orduan askotan zaila da, horretarako ere baliabide nahikoak behar dira. Eta gut ditugunekin saiatzen gara ahalik eta lantxukunen egiten, batzutan asmatzen dugu, beste batzutan ezain beste, baina bai uste dugu eta hau horregatik Maspro abian jarri genuen, Masprok bai nolabait biltzen dituela sektoreak ziur asko behar dituen, erantzuten diola sektoreak dituen behar askoei, ez? Alde batetik, badakagulako lan hildo bat ere, oraintxe bertan hemendik gutxira esplikantolatutako ekimena daukagu hemen, uste dugu sektorearentzat beti onuragarria izango dela formakuntza horretan sakontzen joatea, hobetzen joatea, espezializatzen joatea, eta hemen eskaintzen duguna oso txikia da, baina urtean zehar gauza gehiago ditugu, sakontzeko. Gero ere nola ez, aukera berriak musikarientzat, showcaseak ditugu, baina ere speed meetingetan ere, eta showcaseetan Getin eta beste enpresa batzuk badute aukera euren artistak aurkezteko eta hemen ere jendea elkartzeko, ikusgarritasuna emateko sektoreak egiten duen lanari, zen eta askotan oso atomizatuta dago sektorea, bakoitza bere lanean oso lanpetuta, askotan lantalde txikiak izaten direlako, ikusten, industriari dagokionez eta musikarien kasuan are gehiago, ez? Badakigu zein den musikarien errealitatea tamalez, eta saiatzen gara nolabait Masprorekin alden heinean horri erantzuten. Luzatu naiz, Lasai. Zuek industria elkartearen partetik, eta getinetik ez, akaso hemen lortzen duzuena da, beste handiagoak direna kongresu edazoketatik aparte, gertuago ez? Hau da, Euskal Herrira begira harremanak pixka bat sendotzea, ez da?
Bai, noski hori da guretzat oso garrantzitsua, sektore bezala, ez getin bezala, bueno, getin bezala ere, baino sektoreak behar dituelako topaketak, eta nik uste eta azkeneko urteotan ikusi dela behar hori, ez? Ikerrek esan duen bezala oso sektore atomizatua da, behar bada lehengo urteotan eta egin dugu lan nahiko bakarrik, eta nahiko pixkat kontra, ez? Instituzioen kontra, beste enpresen kontra, enpresak eta artisten pixkat borroka bezalako batean, eta zentzugabea izan da, ez? Nik uste dut elkartzeko garaia dela, eta elkarrekin lan egiteko garaiak aiatu direla, eta importantea da guretzat olako topaketa baten egotea. Bai, usted horri ere lotuta, usted ontsi berdinean goazela, ez? Eta guztiok, argi dago nire ustez musikaria direla azkenean musikaren, sortzaileak dira eta beraiek dira musika egiten dutena, baino bestea behar dute, eta besteek behar dute musikariak, ez? Orduan, usted poliki-poliki joan bargela guzti hori egokitzen eta ulertzen norabide berdinean goazela, eta bilatu behar ditugula elkarbideak aurrera egiteko. Nik orain dagoen puntuan, ez, Euskal Herrian puri-purian dagoen eztabaida makroena da. Ez? Nik uste dut egokitzen zaizuela bioiaren pixkat hortik, ze aukeraz hitz egin duzu, aukerak behar dituela, sektoreak aukerak behar dituela, eztabaida horren baitan, ez dakit, ze kezka trasladatu dizkizuet bai musika industriaren elkartetik, bai musika bulegoaldetik, makroen hazkuntza honek, ze puntualizazio bat, gogoratzen ez, kongresu batean, ez dugu gogoratzen zehazkin non zen eta zeinek ziren, esango nuke Bilbon zela, esaten zen, makroak eta batez ere jaialdiak handitzen doazen heinean, estatuan behintzat, aretoei beherakada bat ekartzen ari zela. Ez dakit zuek hau guztia nola ari zareten ikusten? Bueno, nire ikuspuntutik, eta egia da tendentzia oso nabarmen bat dagoela, kontzertu edo ekitaldi handi makro hietara juteko, baina baita ere nik uste dut inoiz baino kontzertu txiki gehiago dagoela ere. Eskaintza oso anitza da eta hor dago. Egia da beti areto txikiak beti prekaritatea handiago batean bizi izan direla. Baina nik ez nuke jarriko kontzertu handiak eta kontzertu txikiak borroka baten bezala edo aurka, ez? Nik uste denak daukatela eta gainera pozgarria dela oso euskal talde batzuk kontzertu handik izatera aiatu izana, ez? Zetak bezala edo beste hainbeste, ETS edo beste artista batzuk aiatu direla oso neurri handietara, hori pozgarria da, hori hasteko. Eta bestetik, bai, egia da, zaindu behar ditugula gure artista txikiak, aldarrikatzen, bere lekua aldarrikatzen ari direnak, baina hori betiko gatazka izan da. Eta hori, gero eta egia da gure erronka gehiago dela, ikusgarritasuna lortzea, ez, talde hoientzat, oso zaila da marea handi honetan igertzea edo nabarmena izatea, eta hoientzat tresnak eskaintzea da gure erronka gehiago, baino ez burrukatzea. Bai, nire ustez argi dago, azken urte hauetan fenomeno bat egon dela, makrokontzertuekin, ustez gainera ez dela bakarrik Euskal Herrian gertatzen den fenomeno bat, mundu mailakoa dela, edo gutxienez Europa mailan eta ematen dena, eta bat nator Amaiek esaten duenekin, uste makrokontzertuak egotea, ondo dagoela, da musika kontsumitzeko edo esperientzia bat izateko beste modu bat. Agerian usten du ere, gainera kontuan izanik Euskal Herriko industriak antolatzen duela, izugarrizko aurrera pausua eman dela hortek ere, eta hori uste pozik egoteko kontu bat dela, baina bai argi izan behar dugu aretoak ezinbestekoak direla. Eta bi arrazoi nagusietatik. Alde batetik, arrobia bertan lantzen delako, musikariak horazten dira, hor daukate aukera euren proiektuak martxan jartzeko, abiatzeko, eta bestetik ere publikoak bertan askotan egiten direlako. Egia da,
kontsumitzeko moduak aldatzen ari direla, baitugula plataforma digital pila bat, guzti horrek ere eragina duela, baina baditugu areto batzuk, zeinek oso ondo funtzionatzen jarraitzen dute, beste batzuk tamalez ez, eta etxi behar izan dute, baina bai askotan agian erakunde publikoetatik ez da igartzen areto pribatu askok egiten duten papera, ez? Diru askotan makro jaialdietara bideratuta dago, eta, zilegia izan daitekela, ulergarria, baina kontuan izan behar dugu hori kultura baino askotan promozio ekonomikoa dela, ez? Azkenean inpaktu ekonomiko bat sortzen duelako hirian, garrantzitsua dena, eta bar. Baina aretoetan aldiz horrelako laguntzarik ez dute jasotzen. Eta behar dute ere euren ekipamenduei aurre egiteko, arautegi berriei aurre egiteko, gauza askotarako. Eta askotan bakarti sentitzen dira, eta gainera jokatu behar dute diruz publiko lagunduta dauden makro jaialdiekin. Orduan sortzen ari gara hor egoera bat, zeinetan uste dut oreka bat bilatu behar dela, makro jaialdiak bai, makro kontzertuak bai, baina aretoak eta kontzertu txikiak ere bai. Eta hor oreka bilatu behar dela. Batez ere nik horregatik luzatzen izan galdera, ze askotan artistaren figura bakarri begiratzen da makroei begira, makroek zer egiten duten da. Artista handiak eta artista txikiak eta pixkat horri begiratzen zaio, baina gero industriak orokorrean baditula beste ertz batzuk, orain txekrebara doazen teknikariak esaterako, jan egin behar dute. Bai, noski. Eta horiek askotan makroek hoien soldatak bermatzen dituzte. Bira handiek, nola ere, bakigu ez, Fitoren adibide etortzen zedalako burura, ez? Esate zuen, 90 langilera ematen ditut batetik bestera. Ez? Karo, Fitok ez palituzke makroak egingo, 90 langile horien soldatak zirtatuta daudeke. Ez dakit, hori industriak ez dakit nola ikusten duen hori. Bai, leheno sailburu ordeak aipatu du datu potente bat, musikak, kulturak esan du, kulturak 3% pibean suposatzen dula. Hori nahiko zenbaki borobila da, nahiko altua gure ustetarako edo. Eta baita ere, aipatuko nuke, orain arte behintzat, aretoak oso importanteak direla, artisten sorkuntza erakusteko. Hori da oso basikoa, baina badaude artista batzuk orain zuzenean aretoa handietara pasatzen ari direnak, baina hori ez da normalena. Normalena da zure musika erakusteko areto txiki batean ateratzea, ez? Eta ez dut beste era batera ikusten. Areto txikien babesa gabe ez genuke hiri edo herri musikal bat izango. Eta hori da hasiera talde gehienentzat. Zalantzarik gabe, eta publiko asko, porque azkenean makro jaialdi batean, egun batean bai biltzen dituzula 15.000 pertsona, 10.000, orain asteburu honetan jaialdi berri bat abiatuko da Gasteizen batean. Iruditzen zait gainera proposamen ausarta dela eta erantzuten diola ere beste, jaialdi mota bati, ez? Bigarren, ez dakit nola esan, ez? Lehen mailako ez zai gustatzen. Nazioarteko artista potoloak ez dauzkan jaialdi bat, ez? Eta beste publiko baten gana zuzenduta, baina jaialdia merezi duten taldeekin. Hori da, orduan ausarte dutzen zait eta interesgarria. Baina, dira egun batzuetako kontua, ez? Aldiz, aretoak daude urte osoan programatzen. Batuko bagenitu aretoek mugitzen duten jende kopurua, ziurazko asko handiagoa izango da besteekin alderatuta. Asteburuero, ostiralero, larun baterago programatzen ari dira. Guzti hori batuko bagenu, zalantzarik gabe, ikusiko genuke hori, ez? Eta aldiz, makroek ziurazko diru laguntza gehiago jasetzen dute, edo diru laguntza, edo babesletxa, edo deitu dialdiesaioko gorduan, oreka ustete gakoa hori dela. Bai, eta gainera, nik uste makroak bakarrik egongo balira, galduko genuke benetan musika deskubritzeko grina, ez? Eta
hori oso importantea iruditzen zait, leheno egiten genuen bezala, edo nik behintzat daba aretotik oso gertu bizi naiz Donostin, eta askotan juten naiz kontzertu batea jakin gabe zeinen jotzen duen. Ikustera zer dagoen, ez? Eta hori makrokontzertu baten ez du existitzen, dago FOMO bezalako bat ekitaldi horretara juteko, eta oso ondo dago, horrek existitu behar du, baina baita kultura zabaltzeko grina hori edo eskuritzeko gogo hori. Bai, festivaletan ere badagoelako beste gauza bat, askotan kartelburu ikuste dutan dela jende bat, eta beste guzti ez duela ikusten. Hori ere, esan behar dago, jaialdi handietan hori gertatzen da. Naiz eta, esan duzu ez, bat-batean egin dugu guztu hori, eta badire beste jaialdi txikiak ere, tortzait esaterako ez, mira, Margauak edota tortzait boga-boga bezalako festivalak, zeinetan kartelburu batzuk bai badauden, baina gero ezagutzera emateko ez, emergentiak diren artistak ere gerturatzen, jartzen dira, eta, denak ez direla handiak esango dugu nolabait ere, beste filosofia batekin badaudela. Lehen, aipatzen zenuten enpresa publiko-pribatuen arteko harremanak, Andoni Iturbe sailburuordeak ere aipatu du. Ez dakit zuek hor zer nolako oreka ikusten duzu benetan, berak aipatu du ikusi nahi zutela zer nolako hartu emanak zeuden enpresa publiko-pribatu artean, horiek ere ondu nahi zituztela eta hobetu nahi zituztela, ez dakit zuek non kokatzen zareten hor eta zein den zuen papera bertan. Beno, berak uste aipatu dela, ez? Azkenean musika bulegoaren papera hor, bai gure lan hildo nagusietako bat bitartekaritza lanak egitea da. Aritu gera, urte hauetan, egia da ointxe bertan hausnarketa prozesu batean gaudela estrategia ondo definitzeko, uste dugulako ere gauzak hobeto egin alditugula, eta uste garrantzitsua dela. Hala ere, nik ulertzen dute euren ikuspegitik, aipatzen duenean bitartekari bakarra badute, beraientzat erosoago eta ziur asko eraginkorragoa izan daitekela, baina uste ere besteak ere entzun behar dituztela, garrantzitsua dela, eta maila batean edo bestean erantzun behar zaiela iristen zaien behar guztiei, ez? Garrantzitsua da, nik uste ez bakarrik musikan, kulturan eta abar, kudeak eta publiko-pribatu arteko lotura bat egotea eta hori indartzea, baina eta esperientziagatik esaten du kostatzen da. Eta bereziki uste eta lor publikoari saiakera batzutan egiten dela, baina kostata lortzen dutela, legeak daude, arau asko, eta berak ere aipatu du, eta uste garrantzitsua dela, askotan beste sail batzuetatik ez dutela ondo ulertzen kultura. Eta horrek askotan bai ogasunean, bereziki, eta kontu hartzailetzan, oso urrutitik bizi duten sektorea da eta gure realitatetik oso urrun. Orduan zaila egiten zaila ulertzea. Hor ziur asko ere gure aldetik badagoela, esan dut, bi norabidetako lanketa egin behar dela. Ziur asko guk hobeto azaldu beharko dugu zein den sektorearen beharra eta beraiek ere igual egin beharko dute saiakera bat ere hobetu ulertzeko eta arauak bakigu hor daudela, baino egokitu daitezke eta bakigu arau batek badituela beti zirrikitu batzuk egokitzeko eta egin behar dutenean beste sektore batzuekin askar egiten dute. Burokraziak itotzen gaitu. Bai, burokraziak, marko legalak, letra txikiak, guzti hori ez. Nik uste oraindik distantzia handia dagoela. Badagoela ere gizartean pertzepzio bat kulturaren retornoa edo oso lagunduta dagoela, diru laguntza asko dagoela, baina ez da horrela, eta pertzepzio bat dago retorno hori prescindiblea bezala balitz bezala hartzen da. Baina nik uste kultura nahitaezkoa dala, eta ez genukela imaginatuko mundu bat kultura gabe. Eta hori kontuan hartu izan behar dugu. Bota duen zenbakian 1.730 milioi, zer bezan, industriarekin alderatu ez zer. Sanit, metal industria esaterako alderatu ez zer. Eta, zuk esan duzunaren arira ez, diru laguntza jasotzen ditu kulturak.
ados, eta industriak. Zailago. Hasiko Hori da. aztertzen kontzertu baten prezioa zenbatean dagoen diru publikoz lagunduta, edo kotxe bat erostea zenean zenbatean dagoen, harrituko ginateke. Hori da. Harrituko ginateke. Badakigu, automozioak duen pisua gure herrialdean, eta zer suposatuko luke, eta guk ez dugu esaten, ez goaz horren kontra, ez doa inandik inora hortik kontua, ez? Baina bai ulertaraztea jendeari, azkenean kulturak jasotzen dituen diru laguntzak oso txikiak direla. Oker ez banago iaz, esango nuke sailburuak Ibonek aipatu zituela musika sektoreari 3 milioi euro inguru eskaintzen zitzaiola Eusko Jaurlaritzatik. Da... Utsa. Hori da badakigu zer dagoen, ez? 3 milioi terdi, ez dakit hor bueltan. Baina... Askotan beste gauza batzuetara bideratzen dela askoz gehiago, eta ez gara da. Ez horren kontziente. Zagit dire beste galdera bat bazen, uste dut? Bai, lehen aipatu du Iturbek ere Euskal Sistema Kulturarean lege bat egiteko zirriburran dabiltzala. Ez dakitzuek bertan ekarpenik egiten ari zareten, laguntzen ari zareten? Bai, musika bulegotik egin ditugula ekarpenak, aztertzen egon gara, eta bueno, ustete alde batetik balioan jartzekoa dela, lege bat, horrelako lege bat martxan jartzeko asmoa egotea, eta ustet hori posik egoteko kontua dela. Musika bulegotik aztertu dugu, eta bai uste dugu, badaudela oraindik hobetzeko hainbat kontu, bereziki, lan hildo nagusiak dira alde batetik parte hartzea, bai legeak jasotzen duela hori, baina uste dugu asmoa bezala agertzen dela eta hori nolabait egituratu behar dugula eta nolabait pausu bat gehiago eman. Gero bestetik ere finantzazioari dagokionez, uste dugu ere, tresna berriak bilatu behar ditugula kultura sektorarako, jakinda ere zelako ezaugarriak dituen eta zelako berezitasunak eta gero lan baldintzak, bestearekin ere lotuta dagoela. Askotan eskatzen da, bermatuta egon behar direla eta musika bulegotik horrela ikusten dugu, baina ditugun baliabidekin eta dinotorokorren eta egoerekin oso zaila da. Orduan, hortik ere ustez zerbait jaso behar dela. Hauek dira gure ustez horrela oso orokorrean eta lehen aipatu duguna, kulturak duen nolabaiteko aipatu ditu eskubide, kulturaren inguruko eskubideak, ez? Hor eta lehengo gaiari helduta, uste dugu ere aretoek, gunek, erakusten duten egunek nolabait ere hor islatuta agertu behar direla modu batean bestean eta euren lana aurrera ateratzeko lege horrek bermatu beharko lituzkela hainbat arau. Bai, erabat ados eta gehituko nuke prekarizatuen diran eslaboi horiek babestea musikariak alde batetik, teknikariak eta aretoak batez ere dira gure sektorearen parte funtseskoenak, batez ere musikaririk gabe ez genuke hemen egongo, ez ginak hemen egongo, eta horiek babestea bai. Gero dago gauza bat, eta da, kaso Euskal Herrian, oso gaizki ditu garela urte askotan, gauza pila bat doan ikusi ditugulako. Nik uste dut hori badela, gizarteak bueltan, esan dugu diru laguntzetatik gutxi, baina ordainpekoetan ere koste egin zaigula. Eta ordainpekoak ere prezio batzuk nazioartekoei baimentzen dizkiegunak, akaso bertakoei zizkiegula baimentzen, esan nahi dut. Sarrera bat ordaintzera goazenen euskal talde baten, badakigunez gero herriko plaza batean joko dela. Naiz eta ikuskizun desberdina izan, ez dugula ordaintzen, hori da beste... Beste eztabaida bat, baina bada eta postu bat egin da eta uste ere kasu batzutan bumeran efektua izan duela, ez? Eta badirudi kultura askotan doainik izan behar dela guztia, ez? Eta jendeak kulturatik ezin duela bizi eta hori, nire uste apalean ezin da horrela izan. Bermatuta egon behar dira eta egon behar dira sortzaileak, disiplina ezberdinak beharrezkoak dira gizarterako eta are gehiago gurea bezalako herrialde txiki baterako. Uste dute gure nazio mailan ere, badugula badakigu zein den gure egoera, euskararekin zei gora daukagun eta badakigu bai musikan, bai beste disiplina batzuetan, musikak duen papera
eta orain gainera gizartea asko aldatzen ari direla, etorkinekin eta bar, uste dut ere, bueno, interesgarria izan daitekela, gizarte kohesio hori indartzeko, beste herrialde batzuekin ere zubilanak egiteko, eta, bueno, aukera ematen duela. Nik, azken bat daukat, lehen aipatu duzu, ze gai jorratuko diren, lau aipatu dituzu, bat eskapatu zait, aipatu dituzu IA eta Big Data, osasun mentala eta legalidadea ere, laugarren ez gogoratzen zein ez dakit zerren baita... Gehiago ere, uste ez ditu dela guztiak aipatu, Bueno, hartu ditu danak nik oiek. Baten bat ahaztu zait. Ez dakit zerren baitan aukeratu dituzuen, ez dakiten gizartean orain txertan purian ikusten dituzuen gaiak direlako, edo nondik jorratu dituzuen? Gai hauek aukeratzeko esango nuke irizpide hartu ditugula kontuan. Alde batetik, bai benchmarking pitin bat egin dugu, eta ikusi dugu Europa mailan beste azoka batzuetan oraintxe bertan puri-purian dauden gaiak. Alde batetik hori, gero bestetik ere galdetegietatik eta elkarrizketetatik jasotakoa, eta gero hirugarren irizpidea guk azkenean erabakitzen duguna, esan nahi dut hori guretzat ere garrantzitsua dela. Bi eguneko egitasmoa da, uste dugu nahikoa dela bi egunekin, badakigu ere lehen aipatzen genuen Amaiak eta biok, gure sektorea, jende asko dago lanean, baina ez garela oso sektore handia. Zorionez poliki-poliki handitzen doa, lehen Andonik ere aipatu ditu datu batzuk, 2008tik orain arte ez dakizen bat proiektu ziren, apiko proiektu martxan jarri direla, musikarloan, adierazgarriak iruditu zaizkidanak. Eta, gero eta gehiago daude, orain ere MEUki aurten hasi da ere lehendabizikoz Euskal Herrian, nire ustez bazela garaia, musika sektorean lan egiteko formakuntza, gradua eskaintzen, profesionalak izateko ere formatuak egotea beharrezkoa delako, ez? Eta uste etorkizuna begira, eta ikusita zein izan den azken urteetako norabidea, handitzen joango dela, eta aukera sortuko direla, eta, Mas Pro ere, baitugu datorzen urteetan erronka, nolabait egonkortzeko eta bilakatzeko benetazko Euskal Herriko musika sektorearen topagune, erreferentziazko espazioa, eta ere atzerritiko jendearentzat, gurera etortzeko, hemen sortzen dena ikusteko, hemengo enpresekin hitz egiteko, hemengo musikagileekin hitz egiteko, eta hortik jo behar dugula uste dugu. Ados. Datorren urtean, matxoaren 17 eta 18an esan duzu korrespan, ez? Gasteizen. Ibiltaria zela esan zenuten, eta dagoeneko... Bai, horrela izan da. Bete dugu. Pikote, mila esker gurekin izatearren. Zuentzako ere izan da hila, ez? Ekarpen handiko bi eguneko saioa, eta... Saiatu disfrutatzen. Bai, eta eskerrik asko benetan, guri hemen toki dut ustearren, baina hortik aparte egiten duzuenagatik, eta... Eskerrik asko zuei. Hau garrantzitsua delako guretzako ere ulertzeko, nola funtzionatzen duen. Ze, orain begira, Amaiari galdetu dira zaio kezuea Ludoviko den. Egia da. Mikro etxiko dugu eta galdetu dugu. Bikote, mila esker. Eskerrik asko zuei, ahotsa emateagatik ere bai. Hau. Pausoak ondo zeman, orain txikia zara, aurrera zoaz baldar, zure alboan koldar bat naiz. Behin da berri zer hori gara eta hori da egia, baina ez inoiz itzali barruan duzun argia. Bilatu nuen argia, igezur artean egia, zuzara nire zatia eta zaindu behar zaitut. Ez utzi hiltzen irria, borroka txorakeria, zuzara nire zatia eta zainduko zaitu. Hemen zaitu, eta naizta batzutan azten zaigun, maite zaitu. Bihotzez hau esan nahi nizun. Adorez, aurrera jarraitzen dugu. Adorez, kolorez, dena margotuko dugu. Marra
ezaztu nola garen eta esazua ez aldendu hemendik arren pausoak kontuz eman orain txikia zara aurrera zoaz baldar zure alboan koldar bat naiz behin da berriz erori gara eta hori da egia baina ez inoiz itzali barruan duzun argia Adorez, aurrera jarraitzen dugu Adorez, dena margotuko dugu Adorez, aurrera jarraitzen dugu Adorez, kolorez, dena margotuko dugu Lagun bila pasotik galtzen naiz orain Mamu bila dabiltza eta itzuli garaiz Euria ari du hainbeste denboran lehorra egon den putzu honetan Enaiz aurkitzen ispiluan Nola saldu orain hainbeste urteetan moldatzen ibili zaren moldean Kabitzen sartzen etzare Nola saldu orain etzen momentua ezin dut sinetsi Ta zerk eusten dio kaos guzti honi Kolokan utzi genuen Dulineko kaletan Bero egiten du negu luze hontan Begi urdino jakin Esnatzen naiz gauetan Vaya puta mierda cuando me acordé de ti Y no puedo parar, no sé disimular En qué momento apareciste baina orain Kaosak eusten du eutsi ezin dena eta Etzen momentua ezin dut sinetsi Zerk eusten dio kaos guzti honi Etzen momentua ezin dut sinetsi Zerk eusten dio kaos guzti honi Etzen momentua ezin dut sinetsi Zerk eusten dio kaos guzti honi
Bueno, une batetik bestera, etorriko zaigu Ibai Matxin, hor soinu probak egiten ari da itzaldirako, Gorkoleta ere superkrebailera taldeko dagoeneko prest daukagu, baina, bueno, une batetik bestera izango da hori, minutu pare bat eta berez ere bengo da. Ulertzea dena eman digutari nola bueltatu orain favorea badabil zaurietan aziden lore bat malkotan idatzia hartzazu kantua Txarretan ere zenuen irribarre bat guztioi zabalik bihotzeko atea zure isla altxor batan igan betiko izango gara elkarren zaleak badabil zaurietan aziden lore bat malkotan idatzia hartzazu kantua badabil zaurietan aziden lore bat malkotan idatzia hartzazu kantua Bueno, txaloak entzuten ari gara, Iraia, hor, ez dakit, ai, itxaron, zure mikrofonoa. Barkatu, kaixo. Eta nire lan egoen. Ja, eta ez dugu entzuten, eta presak, eta... Bueno, esaten ari gintzen, txaloak entzuten ari da, pitxinen bat, ez dakit zer dagoen. Ez dakik oso, ondo. Karo, ez dugu programa begiratu du, nik begiratu dut orokorrean, salbu, begiratu gortu getera zer dagoen ez dakit dela. Klaro, talen izan dugu alginen hor jarri, klaro, ez. Begira, ostras, Interesgarri ez da. hor ari dira musika proiektuak aurkezten. Bai, ni apuntatu nintzen baina hemen dago. Ez, baina ez musikariak. Bale. Hau da, ari dira agentziak esan ez, haizu, nik proiektu bakat, eta... Ostras. Bai. Ai, joe, eta gauza da... Ustema dugu auta joten magara. Ez dakit, baina Ibai Matxinea azkar baten etortzen zaigun, zordu eta laurdenan hasten da bere ponentzia. Kantuaren atzetik dagoen negozioa izeneko ponentzia hori, ea iristen zaigu, espada iristen, ponentziara joan garko duzu zenen, eta... Ja. Eta zakit horretarako tarterek izan. Bueno, ez dela mikrofona sartuko ponentzian. Bakizu zer esan zidan. Jo, oso ondo etorriko zait, zerla, beroketa lanak egingo ditut. Behar bada berotu gabe joango da. Ez dakit, berotuko duen, ez duen berotuko. Bitartean, hemen abil. Esan didazu kantu txarrak jartzen ari naizela denbora guztian, karo, da oso zure... Nire estiloa ez. Horrengoa kaso pixka bat aldentzen da, zugura mastaldearen erretratu bat. Ezinezkoaren isla Zainen
zai. Lurra oskorren ondarretan, lehorraren usainaz blai, da zure eskuak. Minaren zutan, ondutako izurretan, egoiak aizak ekarri dizkizun historio hori edegarri. Zorion ondarrez ere, eta eskuen artean leio mazaiku bihurtu. Begi onan teko zubi, ona bi esku, argazki azalde ontan, onatzeko gertu direnak. Ona bi begi, erretatu azalde hortan, soseguz begira ditudanak. Elpan nu jau stella, nu gori ušanje ko autoda. Zurana oči se akamulace. Soseguz begira ditudanak, ditudanak. Ona bi esku, argazki azalde hortan, odatzeko gertu direnak. Ona bi begi, erretatu azalde hortan, soseguz begira ditudanak, ditudanak. Zurekin isketan barikutik tana biluzik atera dela. Zaguzer baten antzera, bigarren ezenaren bat. Tristeak lanean sistema berean tani burua gatzear.
Oituta ez nagoela, nire burua zaintzera, ta zuk erantzuten banauzu berriro leiotik nogala bera, da egunaren arabera, eski sentitzen azela, buruan nekea, kabobakea gudaleku puta honetan, dragoiaren egaletan, katana eskuan baduen laguna esnatzeko saiakeran, bidali pribaturen bat, azken orduko mezu bat, abesti erdaldunen bat, atzerriko hitzek ekarri dezaten azaitasun nagurera, elkaitza etzean dela, etzaia etzean dela, izpiluaren barnean, ta begitzen dudanean, zaila da begietara, buruan nekea, akabodakea gudaleku puta honetan, dragoiaren egaletan, heriotzaren aldean, herriotzaren atzean, banaka galduta geratzen garen hau ez dakigula zer izan, ez dakigula non izan, eitzaki berrietara, abiatzea ernezera, markatu eragozpenak, elkaitza etzean dela, etzaia etzean dela, izpiluaren barnean, ta begitzen dudanean, zaila da begietara, buruan nekea, akabobakea gudaleku puta honetan, dragoiaren egaletan, heriotzaren aldean, herriotzaren atzean, banaka galduta geratzen garen hau ez dakigula zer izan, ez dakigula non izan, aitzaki berrietara, abiatzea rizara, markatu eragozpenak. Kantu hona badakizu nola izan da duen Irea? Ez, arintzen saiatzen entzuten, ea zerbait etortzen zaidan. Ez dut ezagutzen? Jaki nahi nuke. Ah. Jaki nahi nuke nik. Ibai gehi zer kontatu behar duen, oso Zer interesgarri. kontatu eta niz etorriko dain. Bueno, esango du Zuzeneko gauzak. arazo Bai. teknikoekin dabilela eta, bueno, Eta orain ponentzia dauka. 8 minutu barru azten da bere ponentzia, esan dit, tarteri baldin badu gerturatuko naiz, bueno, ikusiko dugu tarteri bat duen edo ez. Hori, eta bestela beste egun baterako, Bai, gai oso interesgarria da, berak landu behar duena, ez? Jo, bani galdetu nahi nizkion pare bat kontu, Bai, batez ere. Nondik iritsi dira nire 6 euroak? Bai, 6.20 uste dut zirela. Bueno, gauza da, kantuaren atzean dagoen negozioa, sortzaileentzako, gomendio praktikoak. Hori zen bere hitzaldiaren izenburua. Da. Hori da. Hori da, ez da Ordu bat eta lardenan, egiari zor pena bada, ezin dugula hartu, euskaraz izango delako hitzaldia. Eta pena ez dagoela hemen kable bat, kanon bat. Ja, hartzeko hitzaldia zuzenean, ez? Eta zuzenean entzun. Eta komentatzeko. Ja, ze pena. Bueno, alkoholitzateke egin. Lehenago jakingo bagenu. Claro, hain gertu gongo ginela, domenetik. Egia da. Bai, orain bapatean ezin dugu egin. Bueno. Akaso urren urtera begira. Eta gartzen badugu gure mikro bat. Bai, superkremailaraseko gorko oletari hor daukagu. Zai dago. Itxaroten daukagu gainera, ordu batetarako ditu genuen. Atzeratu da pixka bat guztia. Bai. Zuzeneko gauzak dira. Hori badakigu nola gertatzen den, eta beti gertatzen dela. Bai, bideatez gogoratuko diegu entzulei gaur iluntzean showcaseak izango direla. Kontzertua daude, egia da. Bai, Bilbo Rocken. Heitsi dago, lehenengo uste dut, ez? Ostras, buruz ari zara eta ea, asmatu duzu. A ber, txene, saiatzen naiz, lehenengoa heitsi. Bai. Bigarrena, ez dakit erditik beste badagoen edo Juli den. Juli, bale. Eta ya está, ez dakit gehiago. Superkremaileras. Ah, claro. Eta Caballos Jonkiz bukatzeko. Gabeko 10etan hasiko da Caballos Jonkiz. 8, ez. 7, 8, 9, 10 ordu erditxo bat, edo bakitzak izango duena. Bihar berriz, Bea Surmendi, Aizea Rosa, Olivia Aurel, eta Maloa Brothers. Biharkoa... Interesgarri. Bueno, biak, bi egunak. Bai, niri justu biharko, gaur Caballos Jonkiz dago, iraiarekin negoziatzen saiatu nintzela esan behar, entzutera joateko, baina santzezean. Gabeko 10etan. Pixkat berando. Bueno, jakinda bihar ez du lagoizeko 7 hemen egon behar, igual favore egingo dizut, ez? Ez dakit, ikusi beharko du negoziazioak. Bueno, esan barra daukagu 7:00 9:00 podcast bestean egongo gara. Claro, orduan, bueno. Podcast bat, bai, baina faldo egin behar da. Zain da falduta gero, claro. Ai. Komplikatzen da. Badoz, lasai, bai, hemen txari desaten, baina bai, zure kontaktu hartu dugu. Beste egun baterako. Oso ondo, animo, Itzaldi hona, eskerrik asko, iraze jator. Bai. Beste egun baterako, baina berak ere nahi zuen. Bai, kontatu. Zer, karo, bin prestatzen duzunan itzaldi bat egia da, zuku batera nahi diozula. Noski bai ez, bai. Normala denez. Bueno, bai, ingo duguna da, kantu bat gehiago entzun, nik Gorka Oletaren bila
joango naiz, hortxe dagoelako gure zai esan dugun bezala. Ez dakidana, ari naizen gartzen, horrentxe bai badakit gere dela, ez ditut gogoratzen kantu guztiak, azkeneko denboratan atorra da. Memoria daukagu, baina muga batekin. Artista berriak jarri eta jarri gabiltzalako. Hortaz, ezkutu taldearen sua ginen kantuarekin, superkrema geraseko gorka holetaren bilagoaz. Zure eskoinetan abiatu ginen, ta izkien artean piztu. Itzen zukaldeko zurik, ez da kanbalekukoa ere. Zura zen bihotzaren zartada, eta muturreko aizearen kontra. Zitako txenbarta, Zitako txinbarta, sua ginen. Sua ginen, berik ez. Ginen itzarri, aldatu aize. Zuaren bueltan salto, gorputak ninto. Zake ziren nahiko, zake ziren nahiko. Barrikadetan aterpe, baina ez da dore hutsa ere. Amodiaren zuloak, zuaitz baten emorerrean, idatzitako promesak, eta begira baten, piztu egiten zuen, piztu egiten zuen. Sua ginen, gerik ez, ginen aldatu aize. Zuaren bueltan salto, gorputak ninto. Zake ziren nahiko, zake ziren nahiko. Zta munduaren zen denean haste. Norbaitek karnasa sakon artean baite. Zta munduaren zen denean haste. Norbaitek karnasa sakon artean baite. Eta orain errautz artean, oraindik kanta ekakea. Zua ez da itzali, zen aldatu aize. Eta orain errautz artean, oraindik kanta ekakea. Zua ez da itzali, zen aldatu aize. Dejo la ventana abierta por si un día te hace volver por donde te fuiste, nene.
Superkremalera taldeak Avenida Amerika iaz azaroan atera zuen diskoa eta iraiak hemen ere esan behar dugu lehen nota jarri eta esan duzuela. Ez kanturen nota bera da. Esan didazu. Ai, genaiz gogoratzen zen kantu zen. Eta kantari hasi zara, Baina gauza normala. Bai, Sara Zurzaren bimuxu. Nota berarekin azten da? Esango nuke bai ez? Osarrera begitzat direkto kantoretara eman dit, eta geretzen. Bueno, hori da, bai, ze kantari hasi zara. Bai, horregatik, eta esan dut, bai ez. Dira. Bueno, taldea, ezaguna dugu, ze hirugarren diskoa da, oker ez baldin naiz, hirugarren lan luzea. Badu beste kuriositate bat, oker ez baldin naiz denak hasten direla. Abeste guztiak. Ez, disko guztien izenak uste dut hasten direla, baina hori, berak esango digu, beraz zuzendutuko dugu, Gorka eta Kaixo zer moduz. Ba, guardia ontzelan oso ondo, hemen gustora, zuekin egotea. Bueno, esaten nintzen, bai ez da, guztiak aletraz hasten dira. Bai, kasualitatez beti ez dugu inoz pentsatu horretan, baina... Ez da nahi egindako zerbait. Ez da nahi egindako zerbait, ez. Begira, ez da nahi egindako zerbait, baina eginda dago, ze, bai, lehendabizik, ordena, ez dakit asmatuko dudan esaten, hori ere esan behar dago, ze 3 disko horietan, lehendabizikoa izan zen, Aviones Convertigo izan zen. Santi Garziarekin genuen Gironan, bai. Bigarrengoa duela 3 urte atera zen, 2 urte. Bai, bueno, datak egia purbat astuta, baina... Begira, txuletatxoa ateratzen Ba, ez, esaten nintzen, nik hemen diskoak baditu dela, hemen sartze bat emanaiz diskoetara, bai, hemen ditut diskoak, baina ez dira goratzen, datak ez dizket jartzen, hori... Orantxe esango dizuet. Ez, Iraia esan behar hori akats bat da. Bai. Zu oso ordenatua zaren alde horretatik. Bai, Iraia da oso metodikoa. Nik parentesi artean beti urtea jartzen dut. Begira, nik ez dut egiten hori. Nik karpetetan bai. Ba, nahi baduzu juna apuntatzen, Aviones Convertigo 2021 batean. Ba, hori bai. Arte modernoi amor eterno. 2023an. 23an 3 urte. Nik ustean esaten? Bai, hori da, 3 urte ja, bai. Pandemia eta gero, bai. Begira. Eta bueno... Avenida Amerika orain atera berria, 2025an, ez? Bai, eta zia kantu berri batera atera duzuela, disko eta gero? Bai, bueno, kantu berri bat eta sorpresatxo begongo da laizter. Ze disko honek ekarriko du laizter edizio deluxe moduko bat, ez? Esan behar nuen orain bertan, lehenengo eta gero, 3 gero 2, orain aurten batekin tokatzen da, ez? 2026an zerbait etorri beharko da. Ba bai, etorriko da, esango dugu, disko honen edizio deluxe moduko bat, supratxo bat, ez? Eta bueno, ideia da, hori, disko hau, gaur egun ematen du diskoak ateratzen dituzula eta 3 hilabetera ja sarkituta daudela, ezta? Gure helburua da probatu bai, hori bizi gehiago ematea eta bi abesti berri gehituko zaizkio. Begira, bueno, ze diskonen berezitasunetako bat bada, zigilu potolo batekin atera duzuela, Warnerrekin atera duzuela diskoa. Nolakoa da horrelako esperientzia bat? Nola bizitzen da taldearen barruan horrelako dei bat jasotzen duzuenan edo, nola bizitzen da? Guretzat da sorpresa handi bat, ez? Da, azkenean, zaude hor taldearekin da batean, goiz batean, WhatsApp bat iristen da, eta behitu, Getin edo Warner edo ez dakit zer, ez? Interesatuta daude, gurekin lan egiteko, elkarrekin lan egiteko, eta, bueno, azkenean da, pizkat sok hasieran, da gero ilusioa lan egiteko gogo gehiago sartzen zaizu, da, bueno, topera egiltzeko gogoa, ez? Ba, Getinekin ere bazaudete, lehentxagoan era bai espizu egon da lehentxago, eta, bueno, hori ere bada, nola ere, egindako lanaren fruitu ere, bai, esan nahi dut. Zezuok, egin duzu apustu bat, musik estilo batetara jotzeko, gazteleraz egiteko apustu bat egin duzu, eta bueno, bere fruituak ematen ari da, lehendabizikoetatik, bueno, zapaldu duzuen mazkul bezalako estenatoki bat mazkulean egon zarete, okerazpane sonoraman ere egon zarete. Egon gara kanpoan, baina, bueno, bai. Bueno, baina sonoraman, baina egon zarete, esan dut. Bada nola ere, bueno, zuek lokatza beste era batera janduzue. Janduzue, beste era batera janduzue. Bai, festival horrek bai izan ziren apur bat, Warnerren estilora, ez? Joko dugu hemen da, ostras, hori, albiste sorpresak izan dira beti. Eta urtean behin olako sorpresatxo bat, ondo etortzen da. Baita. Hau dena badak ez zergatik esaten diodan. Lehendabiziko kantu un año de mierda esate dute, eta ez dakit zergatik den un año de mierda. Bai, esan kanpotik ez den baten, txarra izan denik. Claro, horregatik, zergatik un año de mierda. Bueno, un año de mierda esango dugu hasten dela Bilbon hasten da disko hau Madrillerantz bideratzen da, baina hasten da lehenengo abestia Bilbon eta urte txar batean hasten da. Claro, ondo egoten badakigu, baina txarto egoten ere zoritxarrez badakigu, ez?
Eta hori, Bilbon urte txar bat, triste, hor, behan, eta bueno, zehingo dugu, abestia bilatzi, ez? Ez dakidana da, maitasun historio erreal batean oinarritzen den guztia. Disko orokorrean induzu. Ez da maitasun historio erreal bat, gehiago hitz batean esan da distantzia. Eta sartu behar bada maitasuna, sartuko litzateke distantzia, maitasuna eta denbora igual esango dugu. Jamon batekin, hasten da, estrato entzuten da segituen. Okerrezpa naiz, ezta? Lehendabiziko gitarra entzuten den estrato bada, ezta? Bai, izan daiteke, grabatu dugu, estrato Telecaster eraitzen dugu, bai. Zuk Telecasterra gehiago eraitzen duzu. Bai, orain sartu dugu estrato bat berri bat ere, bai, SG bat, ja. Bueno, ari zaretik frikatzen apur bat, baina bai, entzuten da hor akorde hori diska hasteko. Bai, ez da. Ze bada, gitarra ez oso zuena, ez? Zuen soinua bada oso Fenderra. Bai, gure soinua da oso Fenderra, Fender amplia, Fender gitarra eta oso gitarreroa da. Azkenean hori da gure estiloa, ez? Bueno, palmuteak, akorde irekiak, gitarrak ala ere nahikoa momentu batzuetan, ez? Urrun, distantziara jarri dituzue, urtzi izarekin aritu zarete. Bai. Estudio desberdin bat gehiago. Zein izan da urtzi izarekin aritzeko motiboa? Gure helburua izan zen apur bat, egin dugu Santi Garzia, egin dugu apur bat Einautekin bebai, eskolakekin egon gara, eta apur bat idea zen urtzirekin apur bat soinu iluntxoago bilatzea, bere estiloa hori da guztiz, ez? Eta toke hori emotea, eta azkenean lortu dugu guztiz nahi izan dugun helburua, ez? Toke iluntxo hori, eta bai. Bueno, rojo kantua da, bigarrenen etortzen dena, iluntasun hori badu, baina distorrak zikinagoak dira, oktabak erabiltzen dituzue kantu honetan, desente, Bai, sartzen da hor fut batekin, bai, riff hori, eta bueno, iluna da, baina koloretxoa dauka. Hori ez pop rocka da? Bai, pop rocka ditu alzaio, ez da. Ez dakitzuko adoz daudean. Ez que, bakizu zein den gure arazoa, zu joten zarera musika eta ni letrara. Orduan, hor daukagu sekulako eztabaida. Begira, nik hemen gorriari buruz esango dizu rojo. Bakizu zein apuntatu dudan, pasioaren kolorea. Wow. Bai, pasioa, ilusioa, ez? Maitasuna. Maitasuna hor zegoen, baina pasioa. Nik hor, ez dakiz zergatik, pasioa aipatu dut. Zagizuk zer ikusten? Begira, nik rojoa bestian jarri dut nostalgia, antxitate eta maitasuna. Bai, badauka hori ere, bai. Gauz asko dauzka, Bai. Ez da egit, azkenean, esango dugu, igual gehiago da, diskoren barruan da ilusioa eta kolorea, Abesti ilun asko daude eta daude pare bat, ilusioa, kolorea, bai. Hemen, galdera beste da sortzen dena da, zuok letrak idazterakoan, helduagoekin hitz egiten duzue? Eta esango dizut gero zergatik, Helduagoekin hitz egin... Bai, zuek baino helduagoak diren pertsonekin, hau da, zuek baino hamarka aldenago jaiotakoekin eta hitz egiten duzu diskoan? Eguneroko bizitzan edo letra erakutsi letrak idazterakoan? Ez, bueno, letrak idazten ditu gorkak, abaslariak, eta nik uste dut dela oso berea, ez du partekatzen horrela edonorekin. Ados. Ez. Hor hitz bat agertzen da dela forfi. Behitu. Eta ez da lehendabiziko aldiz gorkaren hitzetan ikusten dudala horrelako referentzia bat eta esaten dut forfi, baina forfi guk esate genuen forfia, baina gazteagoek forfi esaten dute. Gu bai. Bueno, gorkaren forfiagatik da, izan da, begira, gorkak forfi... Bere forfi zuri hori da. Forfi ez da kotxean. Bai. Aiztu. Bakizu zergatik esaten dudan, hau. Zergatik. Zerkarrizketa eduki duguneara bidean. Kotxen markatan hori bat zerrek esan didazulako, Kotxekin nahiko frikiak izan dako gara, Bai? Ni behintzat, bai. Gernikarrak, klaro. Bai, ez da. Hor badago kulturatxo bat horretan ere. Badago kulturatxoa. Oin ez da, hainbeste ez daukagu, baina... Begira, hartaz horti dator forfiarena. Nik hor, kolatuko naiz, hasieran aipatu duzulako Bilbo eta Madril artean idatzitako diskoa dela, bi ardatz nagusiak Bilbo eta Madril artean daude, zer simbolizatzen dute bakoitzak? Bilbo da diskoaren hasiera, txarto zauden punto bat hor zuloan, eta Madrilen bukatzen da historia. Madrilen ja, Bilbon txarto ondoen, Madrilen ja da txarrago oraindik, desesperazioan. Baina hori, distantzia hori izango ditzateke Bilbo eta Madrilen artekoa, eta hori simbolizatzen du, ez? Distantzia, denbora, bai.
Nik hor beste kontu bat da, kantatzeko moduaz eta hau hitz egin genuelako. Esaten zen idan, eta ez da, nik ere berdina pentsatu nahi. Carolina Duranterekin egindako alderaketak zenbat izan dituzu, Bueno, hor dago aldente abestia, adibidez, badauka, ez dakit, txikitxo bat igual. Bat izan dugu, bai. Baina, argi utzi nahi dudana horregatik ez, nik argi utzi nahi dut, paraleloan joan zareten bitarrel zaretela. Hau da, askotan gertatzen den gauzetako bat dela, kasualitateak bizitzan, paraleloan joan zareten, haiek bi urte lehen hasi ziren. Bai. Ez da zerbait zuok lehen etzen dutena egiten. Hori da, baina egia da, batzueko daukatela zerbait hor, hasten dira eta batean goi-goian dauz, eta gu, lanean hor segitzen dugu. Bueno, Madrildik abiatzen direlako batzuk, Ere bai. Horrek ere eragingo du, ez? Bai. Kantaera hori iruditu zait, disko honetan, Gorkaren abesteko modua, lehen bai ikusten nuela pixka bat, utzikeri puntu horrekin ez da, gogo gabe abesten ari denaren hori, Carolina Duranteri hori ez da, nik disko honetan bortitzago nabaritu dut. Ez dakit hor urtzik, buelta bat eman dion, edo aurretik ja horrela zen lokalean. Oldarkorrago, bortitzago, ez dut ikusten hain, venga, berdin dit. Kasotismo horretatik. Izan alda, hasieran zela gehiago nera bezaro estilo gehiago, ez? Eta heldutxoago garea, eta orokorrean besteko modua ere igual aldatu da. Eta gainera urtziren toke horregaz, baina iluntxo hau, ez? Nik, galdetu nahi nizun, lehen musika bulegoarekin aipatu dugu aurten landu nahi zen gaietako bat badela osasun mentala. Zuek, un año de mierda bestian hor dago esaldi bat aipatzen duzuna, no estar mal, no es estar bien. Eta horri tirakan nahi nizuen galdetu, ea uste duzuen pixka bat gaur egungo belaunaldiaren egoera badela ere esaldi hori. Bai, guztiz, diskonetan osasun mentalarekin alduzu aurkitu, ez dakit, reflejo asko ez. Hori, dame un psikologo, no me des el lorazepam, esaldi asko daude ez, gaur egungo gazteekin alden egon oso horazeatuta. Egia da, gaudelen gizarte honetan, osasun mentala, guztut bai gero eta gehiago lantzen dela, zorionez. Bai. Baina, oraindik lan asko dago eta bai. Nik hemen perron ikusi dudan gaitegia, eraman hau pixka bat, ez dagokizun maitasun baten inguruan, maitasun historia baten inguruan, hau da, maitasunaren gai erabiltzen dut askotan, errekurrentea delako, baina hemen esaten ari zaretena da kaso, zure konforte goratik ateratzen zarena, ze zure ustez, zure parean edo zure estatus bere ez dauen batekin izaten ari zaren harremana. Ni pixkat hortik ulertu dut kantu hau. Perro justo da, Gorkak nire egindako abesti bat da, nire egindako abesti bat. Eta txakur hori nirea da, bai. Ados. Kontua da, azkenean askotan egiten du gauza batzuk, maitasunagatik ez da gauzkigunak. Ez dakigu, egin beharko lirateken edo ez, eta hor dau kontua, hor dau koska, ez, zenbateraino izan behar gara malguak maitasunarekin. Noraino iritsi al naiz. Hizkuntza berri bat ikasiko dut, ados. Baina zer gehiago, ez dakit. Hor dago kontua. Ze hizkuntzarena eta gurasoekin harremantzeko modua eta hor sartzen dira gauza batzuk esaten duzuna, ostras, hori tokatu baldin bazaizun noizbait. Bai, tokatu zaigu. Niri ere tokatu zait. Oso lekuzkanpo bilatzea eta ikasi bertituzu beste kode batzuk, beste gauza batzuk eta nola bukatu zen duten? Malguak izaten edo bukatu zen? Bukatu zen, eza. Ni bai, zuk ere eza. Niri bai iritu zait, abesti hau badagoela pixkat ironiatik eta humoretik idatzita. Ez dakit askotan jotzen duzuen humorera pixka bat desgraziaz edo gauza txarez parre egiteko. Humore oso bitxi bat daukagu egia esan gure artean eta ezagutzen gaituen jenteak badaki hori. Eta, gure lauren artean ere badaudela hor eztabaida txiki batzuk, ez? Ez lako humore txarra, ez? Eta, baina idazterak orduan da nik uste dut ezetz. Idazterak orduan eta nahiko serio idazten dela. Bai, komposatzerakoan ere serio aritzen zaretela iruditzen da, beti ez? Esan nahi dut. Pixka bat ezagututa. Ze, karo, Gorka abesten ikusten duzu edo zer abesten duen, eta gero berarekin hitz egiten duzu, hemen ez dagoela aprobetxatuz, taldeko intentzioena bera da.
Intentsuena, bai. Normalean letragileak nahiko intentso izaten dira orokorrean, Ez, hitz egiteko modua baduelako, hori elkarrezketak eta entzuten duzu, bere elkarrezketa batean, ez? Eta gero entzuten duzu zer abesten duen, eta esatu duzu, ze kontrastea. Bai, intentsoak, deno gara intentsoak, baina justo gorka, bai. Bere aurpegigatik esango nuke asko. Gaur ez dagoela aprobetxatu dugu, eta... Hori da. Ez entzun mesedez. Bueno, un trato kantua, entzungo dugu pixka bat, arnaz pixka bat ere hartu behar delako. Hori da. Estoy cansado, mamá, ¿qué es lo que tengo? Llevo unos días ya que no me encuentro tirado en el sofá o en mi habitación, echándome de menos. Demasiado blancas las paredes, comida de hospital para los peces. Un beso romperá todo el plástico, no más lorazepam, dame un psicólogo. Enséñame a perder por un parpadear, no dejaré de ver. Deja de desearme suerte y bésame a muerte. Si quieres hacemos un trato, yo te doy algo, tú me das un rato para mí. Si quieres hacemos un trato, yo te doy algo, tú me das un rato para mí. Mi secreto roza el 1,70 m. Mi secreto no lo sabe nadie. Bueno, un trato esan diguzu, hau beste taldekide bat idatzita gola, jo eskerrak, zen, ni badakizu zer bunde naukan egin da? Erlazioko lehen zalantza eta utxuneak. Nik neukan jarrita antxitatea eta osasun mentala. Hortik doa, Begi, toma. Antxitatea, osasun mentala... Bueno, toma, ez, claro, gaixoa baina... Mental gabe ere, bai, osasuna bera. Osasuna bera, bai. Zer, momentu txarren bat pasatu da? Bueno, sartu gabe gehiagi, baina taldekide batek izan zuen minbizia, eta bat igual gehiago da... Emisioan, orain bai. Orain gaixo. Bueno, esango dugu, egon dela, ez dakidu zergatik... Kuantumak izan duen arte. Bai, elektrizitatea galdu. Ez dakidu zergatik. Bueno, ari ginen esatean gaixotasun kontuak egon direla, gaindituta dago. Bai. Aspaldi gaindituta eta, bueno, bestitxo bat edukitza ez da utxarte ez, baina hori osasun mentala, osasuna hori oso importanta dela dena, ez? Zuentzako zaila da, kasu honetan, gorkak zuei buruz iraztea? Disko honetan lehen aldiz izan da, eta da gauza polit bat. Gauza polit bat, hori lehen aldiz gertatu dana da, eta bueno, polita da, ez? Hemen emakume hauts bat entzuten da, kantu horretan un traton. Bai, leire da. Inoiz egin dugu gurekin estiren bat, eta bai, leire jaurek egitea, bai. Begira. Bera oraindik bakarka ez da hasi, ez da? Ezer ofizialik ez. Ez daukatzu radarrean. Ez, lehen ere galdetu nuelako, eta zer, eta ez. Askotan kolaboratzen dute, batzuetan badaude anonimoa kolaboratzen. Bai. Oso kurioso izaten da, jende anonimoa. Ja ez da anonimoa, baina, bueno. Bueno, esan dugun moduan, kantu sentikorra da, eta nik uste dut bai leireren ahotsa horregatik dagoela kaso, eta baita sinteak ere, ezta? Ze sinteak pixkat horretara bideratzen gaituzte. Bai, abesti honek dauka ere txoruz hori bai joan bai gitarran ematen diona, hori ez, espazio asko, eta proba desberdintxoa da, ez bestekin alderatuta, ez dakit, bai. Zuzenean eta oso ondo funtzionatzen du, bai. Ez da zenokaz gero hitz egin behar dugu, kartelat ikusi dugu, eta ez da nola nahikoa. Urrengo kantuan berriz, Noia Salcedo,
Mikosiseko kolaborazioa dagoela irakurri dugu, zertan kolaboratu dute zehazki? Ba, bueno, justo horrek ere urtzi segon zien grabetan, eta bueno, Gernikar batzuk izan da, zelan ez, esan genduen, Mikosisekin ez, eta hori, lokalera etorri, eta abotsa, gitarrak, denetarekin dabe. Denetarekin sartu dute. Horregatik galdetzen nuenea zenbat eraino sartu duten ez, Gernikan bazaude talde de xente. Aste honetan kasualitatea, ostiralean izango dira gurekin ziraun taldekoak ere, da kasualitate bat eman dena, baina bazailtzate ez, askok gatibu Gernikarekin, gatibu joan dira. Bai. Eta geratzen dena, ez dela gutxi. Ez da gutxi. Sorionez, Gernikan justo mugimendu handize dago, ez, musika munduen. Eta bueno, holan segidu desala, ez. Bai, oso polita da. Zuek Gernikatik mundura ari zarete pixka bat, ez? Bueno, mundura oraindik ez. Mundura esateko modu bada, ez, baina urrun iristen ari zaretela. Bai, bueno, gure helburuari azkenien alik eta urrunen heltzie, eta horretan gabiz. Abesti honetan badago, niri dut zait pentsat, heldutasun sentimental puntu bat badagoela, erru puntu bat ere badagoela, 10 kanta dira eta hau 5. da, niri iruditu zait, diskoko momenturik mingarriena ez dute den. Mingarrien da aukeratzea ez da erraza, baina bai, bueno, azken finean bezalezedo, hor dago, kale baten izena da, jakingo duzu, igual. Eta... Nik ez. Ez, bueno. Pista bat zeuden, Avenida Amerikatik hasita pista bat. Bai, hori bai, baina... Bai, bueno, eta mina kale horretan egon ziren. Nik eteteko beharra ikusi dute. Eteteko beharra egon zen, bai. Eteteko beharra. Batzutan ez duzu nahi ete. Hori. Eta eten behar dira gauza asko bizitzan, ez? Izan daiteke lagunak, familia, lana, maitasunak, baina jakin behar da eteten, ez da. Kantonetan basuari presentzia topera eman zaio, ez? Kaso horretan. Bueno, basua esango dugu, Julian Alberdi. Julian Alberdi, bai, gure basu jole maitea. Eta hor basuari presentzia topera, eta gero, gitarran, oktabaizer bat erabili duzuela iruditu zait? Solo honetan... Nonbait iruditu zait bat zegoela. Bai, disko honetan badago, oktabador bat badago erabiltzen duguna ikotxo, bai. Eso, kukia larrosatxoa da, gainera. Erosi berria, ondela gitxi. Eta bai, erabili dugu, solo batzutan, eta... Egira. Esan duzu ez, gitarretan eta frikeatze gustatzea izuela, urtzik utzi dizue, baimen dizue efektu asko erabiltzen, edo gordintasunaren bila esan dizue mugatu gordinak izan nahi baldin baduzue. Urtzirena kurioso da, beti izaten du dauzkat 1000 pedal, da beti erabiltzen dut 4. Eta gurekin gauza eragin zuen. Eta funtzionatzen duten 4 pedal horrekin, hori, fuz, distora purtxo bat, txoruza, dileia, eta gehienak gure pedalak izan dira, bai, izan behar da. Gero bere pare bat pedal klaberekin, hori, ez. Bai. Ez zaretela ez, gehiagi bili, ez dakit. Gozaen esperimentatzea ez dakiz... Zoratu gabe, bai. Begira. Mundu bat dago iraia. Bai. Nik esan behar daukat gauza horiek kontrolatu ez ditu da asko kontrolatzen. Arctic Monkeys taldea bai? Bai. Dos. Esan dut, hau ere... Bueno, hemen jardun garelako, biztatu belaunaldia, milenialak... Ez, noski. Zue, bueno... Zeta naiz, baina musika gustatzen zait. Bai. Eta ez Arctic Monkeys taldeari referentzia egiten zaiolako. Arctic Monkeys jarri izana nork erabaki zuen kantuari, urrengo kantuari. Bueno, Gorka jarri zion, eta egia da, bai, talde hori aldatu dela, ez? Eta guere aldatu garela, eta batzutan aldatu beharra dagoela, ez? Hortik da kontua. Zuze Arctic Monkeys gara nahiago zenuen? Zesango dugu, lengoa, bai, klaro. Nik hor, aipatu duzu evoluzioa, justo neukan galdera izan da, zein izan da lehen diskotik onarte Superkremaiera zen evoluzio musikala? Evoluzio musikala, musikalki bera, esango dugu, mantendu dugula gure betiko gitarra, basu, bateria, estiloa ez da askorik aldatu. Bai, aldatu da igual gehiago, esango dugu gure materiala, gure jotzeko estiloa, gustuak apurtxo bat, edutasuna. Baina ez da askorik aldatu egia esan. Gustuak aldatze horretan, nora bideratu dira? Gaur egun zer entzuten zabiltzate, ze bidetan zaudeta? Entzuten dugu denetari gara, 4 pertsona, gusto ezberdinekin, eta nik adibidez espaldian Niña Polaka asko, Leiba asko beti entzuten dut. Ez dakit, pop rock asko entzuten dut, ez? Roka ere bai, baina pop rock asko, eta
Eta gazte gitor gabiltza. Niña polaka, ezagutzen dituzu? Ez, Niña polaka ez, besteak bai. Hauek badira, goraka doaz, Bai, beste batzuk. Beste taldeetako, bai, agertzen dira izan batzuk, esan duzula, Bai, izen kurioso asko aspaldien, ez da? Bai. Eta izen berri asko. Bai, baina badira, hauek ere, esango nukenik, hauek asko ezagutzen ditut minsariagatik, Claro. Baina berandu gazetakoak, ez da? Bai, eta etortzen dira asko, ez, zerrentetan eta gertzen dira, eta hauek zintzu dira. Eta gero entzuten dituzu, eta beste kazetariek, ez, batez ere estatuko kazetariek, gori apatzen dituztenean talde batzuk, esate duzu. Zerbait badago, bai. Atentzio pixka bat merezi dute, ez, nahiz eta gugandik akaso urrun egon, ulertzeko baita ere, gero zergatik funtzionatzen den zerbaitek eta zerbatek, ez? Bai. Ze hori zuentzako oso garrantzitsua da. Hori garrantzitsua da, saila da, jakitea, zergatik funtzionatzen du, ez dakigu zergatik, ez? Saila. Bueno, hemen kantuak zati bat badu epikoa, ez? Oso gordien hasten da, oso gitarra eta hotsa eta kitxo, eta gero epiko horretan, atentzien bandidana da, epikaren barruan gitarra akustikoa agertzen dela, uste dut disko guztian hemen bakarrik. Gitarra akustikoa dago esango nuke besti osoan, ez? Baina igual presentzia gehiago dauka, bai, azken zati horretan, ez? Bai, epikotasun hori bilatu genuen, egia da, eta lortu zen, ez da, bai. Gauza bitxi da, ez? Bai. Epikare sartzeko momentuan, eta hor presentzia hartzen du, bapetan akustiko batek, eta saizu elektrikoak direnean. Bai, kontrajarriak direnean. Bai, nahiko gauza bitxia. Bueno, entzengo dugu nola geratu den. Porque no me aguanto más, no sé a dónde ir como un balón de rugby, no sé a dónde ir en esta ciudad. He cambiado más que los Arctic Monkeys, he cambiado porque no me aguanto más, no sé a dónde ir como un balón de rugby, no sé a dónde ir en esta ciudad. Jornada bat, jazta. Jornada bat, jazta. Barkatu. Hori da zela, esna. Nekea gainera erortzen. Ira banoa. Gainera erortzen hartzea ez izu nekea. Bueno, kantuak, esan dugu ez, aldatzea ez eta hori dana, baina pixka da ezarazu ni naiz. Bai. Hori da, azkenean, batzutan behar dugu jakiteari, bai, ni naiz, ez da? Onartzea kostatzen da? Nik uste dut gutxiago, baina batzutan bai kostatzen da, ez da? Ez dakit. Zer esan behar dut. Ez, justo, esaldi horrekin esango nuke gizartean badagoela gorroto handi bat, ez? Zerrekin? Ez naiz zu, ni naiz. Bai. Arazoa zurea da, baina. Bai. Esaldi gogorra da. Bai. Aldente, asko gustatzen zait, fonetikarekin zeiola egin da dagoen hemen. Hemen fonetikoak iruditu zait, bilatua dela. Errimekin eta melodiak bat egiten dutela erabat askotan. Bai. Bueno, bilatuta dago egia esan estilo hori, riff hori, dena oso ondo gorkak egindakoa, gorkaren sukaldaritza. Eta gero dago basu eta bateria, konstantzia, ez? Unai, markina, ez? Bai, orain gure Dani Fernandez daukagu orain. Dani Fernandez da orain, hori da. Eta bere besoak horre gogortu arte, ez? Begira. Aldaketan ez eman zenuten? Aldaketa, bueno, azken diskoa grabatu ja Danik. Bai, hori da. Horatarian eman zen aldaketa. Horretan eman zen aldaketa, egin genuen agurra ere bai, eta ja. Egia, agur kontzertu egin zenuten. Hori da. Ostan. Nik... Memoria kale egin dit. Bai, gertatzen da ezin da dena zaguratu. Hainbeste kontzertu eta hainbeste gauza. Zaila da. Kanta honetan esango nuke, pixkat berriro agertzen direla bidaiaren eta distantziaren kontzeptuak. Bidaia horiek benetako esperientzian oinarrituta daude, edo batzuk asmatuak dira? Gehienak benetakoak dira, eta gainera hori lehen izan dugu moduan, hau gehiago da rojo bezala, ilusio hori, bidaiatzen dugunean daukagun ilusio hori denok, ez? Gure begiekin zan ikusten dugun dena politagoa, hortik doa apurtxo bat. Gero errealitatean dena baino? Bai, askotan bai. Niki jarri dut, harremana, aurretik zegoena, sendotzeko Italiara bidaiatu duten bi direla. Italiara bidaiatu zuten bi, bai. Ez ni pixka hortik ulertu dut, Karo, ni, harri nintzen demora guztian pelikula bat egiten. Avenida Amerika, autobus geltokia, hortik autobus geltoki hori, fase desberdinak harremanetan, gero esan duzuela, desmontatu idazu horrenako momentutik, baina, esaten nuen,
begira, harremana, zegoen, eteteko behar bat, behar hori zuetzara ni naiz, eta momentu horretan harremana sendotzeko zer egingo du, guazen italiare elkarrekin. Hori da, bi aukera daude, bidea bat egin edo ume bat eduki, ez da? Klasiko xamarrak. Begira, ja fase horretan zaudete? Ez. Adinez. Ez dago oso urrun. Horregatik, adinez, ez, ja gauza horiek egituratzen azte direlako, horten 30 betetzen dituzuelako. 30 neu getaitu dorten eta gaztena naiz. Horregatik. Bai. Gauza horiek gerturatzen azten dira. Letra hauek bai dira oso zuenak. Iruditzen zait, oso gorkarenak. Hemen ja ikusi dut aurreko diskoetako erreferentzialtasun bastante gehiago, erabiltzen diren jolasoi guztiekin, ez? Bai, apur bat gehiago dago makarismo hori lehen sandozuna, ez da? Ja ez da inzieretasun hori, bai. Ez dakit fijatu zaren, baina erabiltzen ditu olako figura desente. Aldenterekin bezala, desente egiten dituela. Bai, konturatzen ari, letrak irakurri nituenean konturatu nintzen, baina... Ez duzu, ze kristo. Bai. Da marka. Etxeko marka. Etxeko marka. Jodido, onarpena. Nik hori, hitz hori bakarrik apuntatu dut, onarpena. Nik frustrazioa. Bai, frustrazioa, onarpena, ja badakit nola nagoen, jodituta, txarto. Eta bai, horti dator. Ez da gutxi, Ez da gutxi, onartzea askotan... Eta jakitea, esatea, hau zen. Hori da. Ni gainera jarri dut, belaunaldi baten frustrazioa transmititzen duela abestiak. Bai. Pixkat, lana, denboraren joana, identitatearen bilaketa, badela frustrazio horri. Hortik doa, askotan, lehen esan dugun moduan, ez dakigu agur esaten behar askori, ez? Askotan lanari, besteari, lagunei, tal, da jakin behar dugu esatzen. Bueno, hemen gitarra soinu berri bat iruditu zait, horren arte... Entzun dira baina zabi, hemen bai soinuz aldatzen dela kantuan. Hemen bai, gitarra aldetik da oso gordina. Ia ez dauka ezer. Gitarra amplia eta ez dauka ezer. Bai. Gero akustiko bat badago, baina ez da entzuten. Zentzuten dana pua rasgatzen. Hori da. Batez ere... Akustikoen detailitxoa hori da, pua entzutea, ez? Bai, harrigarria esan duzu. Bai, horre gongo da akustikoa, horre gongo da. Ondoko gelan dago, ondoko gelan... Nola grabatu zen gitarra hori? Lineara edo mikrofono batekin? Gitarra hori izan zen justo linearekin. Linearekin izan zen, elektrikoa izan zen linearekin oso garbi. Eta akustikoa distantzia batera ja entzuteko... Ba, ez da. Eta, pua entzuteko mikro bat nahiko hurbil. Ados. Hori da. Begira. Ze hori, gertzen dira olako gauzak. Hor badago, azken bueltan, sarrera berri bat ematen diozu kantuari. Sarrera hori oso bitxia iruditu zait. Badu lako, ez dakit, desberdintasun bat, ez duzu espero, uste duzu kantua beste nora joango dela, baina berriz ere buelta bat gehiago ematen diozu eta olako zubi bat egiten diozu, nahiko berezia. Bai, badauka berezintxoa da, bai. Eta horrela atera zen, eta egia esan. Konposatzerakoan, nola egin duzu horren honetan lan? Konposatzerakoan, gorkaren lana da ia beti, bai, letrak eta gitarrak eta dena. Gero saltzen dugu bakoitzak bere estiloa, ez? Gorkak egiten ditu melodiak, oinarriak eta guk lokalean hartzen dugu, eta bakoitzak etxean da lokalean, sartzen dugu gure daietxoa, eta hortik estudiora. Bueno, entzongo dugu zati hori, berezia iruditu zait. Estoy jodido. Y no sé ni sabré ni quiero saber dónde estaré mañana. Solo sé que tal vez me preguntaré si viví o no hice nada. Y no sé ni sabré ni quiero saber dónde estaré mañana. Solo sé que tal vez me preguntaré si viví o no hice nada. Bueno, barre egiten ari naiz, iruditzen zait gorka gustora dabilela. Bai, gustora gaude. Bueno, etxe proposamena luzatu dit, deluxarekin berriro, baina amai kanturekin. Galdera bat, ezakit alden galdetu, urrengo bi kantak, kanta hauek kronologikoki antolatuta daude, urrengo bi kantak kronologia garraitzen dute? Zaila izan zen aukeratzea, non sartuko dira, eta ideia da izatea 6 eta 6, ezta? Ados. Vale. 6 eta 6. Ados, egia. Vale, bueno. Hora ikusiko dugu, txartatu egiten dituzten, kronologian, nola... Fijatu egingo naiz gero. Baina, kantu bat badaukazu. Bai. Kantu bat berria badaukazu, orduan. Hori da, zuk pentsatu, nondik eta nora mugitzen den. La Riviera,
Bueno, hemen nik ja idatzi egin dut, ez? A ber, entzun nahi dut hori, zer da? Ez dut, hemen, Aberados gauden. que venga mi familia entera a Madrid a verme desde Bilbao. Nik hori esaldi hori apuntatu dut. Zuk? Nik jarri dut, ez dut esaldirik apuntatu, jarri dut zerri buruzkoa den kanta. Niri iruditu zaidana. Ah, zerri buruz? Bota? Soldautaren kulturaren kritika, bale, bai. Ados gaude. Baina niri esaldi hori iruditu zait azpimarragarria. Justo hori gertatu delako bai. Madrilen eta Bartzelonan kasik, ez? Euskal Herria mugitu dela kanpora uizink eta palau betetzera. Gertatu da. Gertatu da, eta zuek premonitorio moduan, ze hau aurretik idatzi zenuten. Hori da. Gure kasuan gertatzen da, baina askoz kantitate txikiago baten, ez da? Kopuru txikiago baten. Riviera zapaldu duzue? Riviera ez dugu zapaldu, eta horti dator, ez? Riviera zala bat, guretzat, urrengo helburu moduan, urrengo helburu moduan helburu politu ezala. Politu ezala, eta hor dago. Eta esan duzuen moduan hori da, kritika hori, beti erakutsi nahia dena ondo doala, argazki hori publikoarekin, topera dagoenean, baina ez dagoenean publikorik, ez dago argazkirik, ez da? Eta harti doa. Nik hor puntualizazio txiki bat egin nahi nuen, horra ipatzen duzuelak, soldataren kulturaren kritika egiten duzu, baina aldi berean bai nabaritzen da ilusio moduko bat etxekoak zuri ikustera etortzeko. Orduan badago kontraesan hori ere ez, kritika bat dago, baina badago ilusio hori ere, nik egingo banu behar bada. Bai, noski, eta egiten duzunean, gainera horrela hasi genuen Bilbon, ez, gure bira, soldat batekin, eta izan zen, kuriosoa, hori kritikatu eta hori nahi dugu, azkenean nahi dugu hori, ez? Piskat kulturak ere horretara bultzatzen duelako. Gauza da nahi izate, ez da gauza da lortzen duzunean zer egiten duzun horren aurrean. Hori da. Eta ez duzunean lortzen ere batez ere. Ez duzunean lortzen jakitea hori kudeatzen. Gestionatzen, bai. Eta hori pandemiak ekarri zuen zerbait izan zena. Dena salduta. Eta urte bete lehenago, ez? Eta batzutan dena salduta, garai hartan dena salduta zen, batzutan hogei sarrera. Eta gaur egun hogei sarrera saltzen dituzu toki berean, eta esatea oso, ze esperpentoa, ze hutsa. Zezuk esan diguzu, ez? Orain, izango duzu aukera, getinekin zaudeten eginean, Laure Jabangoekin irekira emateko, kontzerturik emateko, Murtzian esan diazu. Baina azkeneko Murtziako bizita esan duzu. Egon ginen Murtzian azkeneko bizitan, eta hori, 4 pertsonan aurrean. Eta izango da kuriosoa, orain intzuliko garela, dena ondo badoa, intzuliko gara, ekainan ia eta barru. Eta 3 baino gehiago, egongo dira, ziur. Ez dakit zenbat, baina. Hori ez, baina dira, hori ez. Batzuetan, zuek ere apustu egiten duzela, Murtziaraino joan. Bai, guk bira honetan egin dugu apostu. Zuek ez duzuela esan arazo logistikoak eta lako gauzik ez duzuela esan ondenik, baizik eta egintzarete joan, joan, eta buelta. Hori da, eta gero hartu esperientzia moduan, eta ikasketa moduan, eta egun honak egon dira, egun txarragak bai, baina balantza bat egiten badugu asko sobeak. Konturatu nahi zen beste gauza bada, diskoan ere soinurikia ez dela errepikatzen riff principaletan. Gitar soinu esan duzu. Bai, kuriosoa da, dauzkagu 4 pedal. Baina gero saiatzen gara, igual riff estiloa, edo agudoago, grabeago hor bilatzen, ez? Eta kombinazioak, eta bai, baina 4 pedal dira, Egia da, 10 kantetan arraroa edo bitxia dela ez errepikatzea. Eta belarrira ematen du, eta hori kurioso. Eta gero hemen soinutxo batzuk agertzen dira horratzetik, zegi diren gitarrak, sinteak zer dira? Gehiena gitarrak dira, gehiena saiatzen gara, gero zuzenean guk ez dugu erabiltzen sinterik, ez dugu ezer disparatzen, saiatzen gara dena izatea gitarratetik datorrena, baina sinteren bat sartzen da, Edizio fisikoa ez dakit, non eskuratu daiteken, kasu honetan? Edizio fisikoa, gure webgunean egiten ditugu bidalketak, bai mertxan guztiaren bidalketak, nahi duenarentzat, kontzertu guztietan, gaur gauean Bilbo Rocken, eta, azkenean hemendik aurrera zeaterako den, segurazki egongo da toki gehiagotan, Warnerrekin eta sinatzerako orduan, hemendik aurrera jakingo dugu egongo dela toki gehiagotan. Asko aldatzen da hori zuentzako? Burua uste bat, banaketarenak entzat zaizue. Gero, ez dakit zuentzako asko aldatzen den kontzeptu bezala. Ez da asko aldatzen, baina bai, lehen esan dugu moduan, laguntza bezala, ilusio bezala, jende gehiagoren gana iristeko aukera hori, eta, bai, hor dago, ez? Galdatzen ez, mas pro ez, nola gauden. Justu, industriaren inguruan eta bueltan, horrako gauza batek asko aldatzen den, denetarek entzuten dugu, horregatik egiten nuen galdera. La Rivieratik Fuencarralera. Zu Fuencarraldi pasazinen azkenekoan, egon zinen da Madrilen? Ni nahiz egon nintzen
Ederrari galdetzen diozu. Gran Biatik hor nahiko tipikoa galduta apur bat da batean Fuencarralen. Nahiko tipikoa da Fuencarralen agertzea, eta, bueno, ira emblematikoak diren ikur batzuk, eta kale horretan. Erruan lanari egozten diotela, ni hori konturatu naiz. Ezkena, guztiaren erruan lanarena. Lana txarra da. Batez lana urrun badago oso txarra da, hori beti. Hori, eta galdera zen hemen, lanean nor zegoen? Beste pertsona edo protagonista? Lanean beste pertsona, eta horrek dakar batetik, distantzia, denbora... Autobusa. Lermako geldialdi hori oso nabarmena da. Lermak dauzka, Lerma lekuko gauza askorena eta bueno, Avenida Amerika ere bai. Nik beti dut, autobusez bidei hori egiteak izan behar du odisea bat, baina esperientzia bat ere bai, ezta? Eta zu egin, naiz? Autobusez ez? Oso gogorra. Eta, bueno, batez ere itzultzen zarenean, joaten zarenean, ilusioarekin, ondo, itzultzean... Gogorragoa ez? Bueno, esan dugu Deluxe edizioa, hori dela hurrengoa datorrena. Baduzue, aritotako bira bukatzen ari zarete, gaur 8etan Bilbo Rocken izango zarete, jendeari zabalik. Doan da sarrera, baina diskoak dituzte saltzeko, mertxan saltzeko, hori garrantzitsua. Gero, non dituzu hola datak horrela buruz? Justo atzotik hasita ziren 10 egun nahiko potente, eta esateko dira gaur Bilbo Rocken, bihar furgoa kargatu, etzirako, etzibagoaz Zaragozara, Lata de Bombillas, zapatuan arun batean Valencia, noango gara, Rayo Cityn, eta gero, igandean, etxera itzuli beharrean, Madriera, Madrien asteartean dauzkagu pare bat kontutxo barrukoak Warnerrekin, eta gero daukagu arratsaldean Wizinkeko sala txikitxoan zerbait berezia. Elektrikoan, orduan, horrek dira urbienak. Eta gero ja esango dugu Miramarren. Ez dira gauza gutxi. Eta Miramarren gaude 29an, festivalean, eta gero ja hortik zuzenean okrez bana ola orejarekin. Bidata horiek. A tope. Ez da txarra. Gorka, benetan, mila esker gurekin izatearen, entzuleak utziko ditugu Fuencarral entzunez, gu goren informazioaren ariari emango diogu pasari, bihar zure txandare, bai? Bai. Bihar-biharkoak. Ez orain beste gauza batzetara dago. Mila esker, hau izan da, urten Masprotik egin duguna, benetan Gorka, mila esker, eta segi horrela. Zuek bai. Tu puto trabajo, la puta distancia, tu puto trabajo.